Ze ordutan geratuko gara? Orduak nola deklinatu? Aupa, lagun! Gaur, planak kontatzen eta ordu zehatzak galdetzen eta ematen ikasiko duzu. Nire igandeko plana kontatuko dizut. Iruñea bisitatuko dut kuadrillarekin. 11 eta 4 hiriaren bisita gidatua egingo dugu. Gero, Bazkaria. Eta 5 eta 4 7 kontzertu batera joango gara. Plana gustatu zaizu? Ba, etorri gurekin. 11 elkartuko gara Gaztelu plazan. Bideo honetan, Ekik eta Beñatek bizikletan ibiltzeko plana adostuko dute. Zer dutan geratuko gara? Ez dakit? 8:00. Ara bestea. Zer? 8:00 oso goiz da, Eki. Utzi lo pixkat egiten. Bueno, ba, 9:00. Asko zobeto. Primeran. Bihar arte bat, txo. Bai, bihar arte. Gertaera edo plan baten ordu zehatza galdetzeko formula hau erabiliko dugu. Zer, ordutan eta aditza. Zer galdetzailea da, ordutan izena non kasuan mugagabean eta aditzan elkartu izan daiteke Joan, Bazkaldu eta abar. Adibide batzuk. Zer ordutan elkartuko gara? Zer ordutan hartuko dugu tragoxka bat? Eta zer ordutan bazkalduko dugu? Galdera erantzuteko, hau da ordu zehatza emateko, orduari non kasu marka gehituko diogu. Gogoratu, orduak puntuan, laurdenak eta erdiak pluralean deklinatzen dira. Beraz, etan erabiliko dugu. 11 elkartuko gara Gaztelu plazan. Minutuak eta ordu bata singularrean deklinatzen dira. Beraz, ean jarriko dugu. Ordu batean hartuko dugu tragoxka bat. Eta gutxi edo gutxiago mugagabean deklinatzen da. Beraz, tan erabiliko dugu. Ordu biak 10 gutxiagotan bazkalduko dugu. Ekintza baten hasiera eta bukaera galdetzeko formula hau erabiliko dugu. Zer ordutatik, zer ordutara eta aditza. Hau da, zer galdetzailea, ordu, izena, nondik kasuan, zer galdetzailea, ordu izena, nora kasuan eta aditza. Zer ordutatik, zer ordutara egingo dugu bisita gidatua? Ekintza baten hasiera eta amaiera adierazteko formula hau erabiliko dugu. Ordua nondik kasuan, ordua nora kasuan eta aditza. Gogoratu, singularra, plurala edo mugagabea erabakitzeko orduari erreparatu beharko diogula. Adibidez, 11 eta 4 ordu bata 10 gutxiagotara egingo dugu bisita gidatua. Lehenengo ordua pluralean eta 4 direlako. Eta 4 Eta bigarren ordua mugagabean minutuak direlako. 10 gutxiagotara edo gutxitara egingo dugu bisita gidatua. Lagunduko didazue hutsuneak betetzen? Zer ordutan elkartuko gara? Amaiketan elkartuko gara Gaztelu plazan. 11 eta 4 ordu bata 10 gutxitara edo gutxiagotara bisita gidatua egingo dugu. 5 eta 10 7 eta 20 kontzertu batera joango gara. Ordu zehatza galdetzeko.
ordu zehatza emateko. Ekintza baten hasiera eta bukaera ordua galdetzeko. Ekintza baten hasiera eta bukaera ordua emateko. Animo eta segi lanean!